Gaurkoan hemen elkartu geha, aurkezteko lesoinu, aurtengoa 40. edizioa, errez esaten da, baina 40 edizioa badoaz, eta betiko hau hasiera batean aste pedagogiko bezala hasi izan, baina gaur egun ja aste izatetikan gehiago luzatzen da, hilabetea ere bada, eta aurtengoare halaxe da, otsailean 27an hasiko da, eta maiatzaren 9an bukatuko da. Guztira 15 ekitaldi izango ditugu. Bada jada herrian egiten den ekimen garrantzitsuenetako bat. Hau hasieran esan dugu aste pedagogiko bezala hasi zen, baina pedagogiko izatetik ere kulturale bada. Orduan, eskaintzen diguna bikoitza da, ezta? Alde batetik musika eskolako ikasleei edo ematen di aukera musika ikasteko beste modu batera, ere gauza ezberdin batzuk eta beste modu batera ikasteko aukera ematen die, eta gero ere gainerako herritarrei ematen digu aukera otsailean 27an hasita maiatzaren 9 arte hainbat ekitaldi izango ditugu herrian zehar, guztira zabaldu izango direnak, eta orduan kulturaz eta musikaz gozatzeko aukera ere izango dugu aurtengoan. Xanti Espinak musika eskola guztien dirak ero azalduko du xeago aurtengo programa zein izango den, 15 ekitaldi zeintzuk izango dira, baina nik bai azpimarratu nahiko nuke aurtengoan Tomas Garbizuren musikaren 1000 Hertz diskaren aurkezpena izango dugula. Tomas Garbizu bezala Lezoko musikari bat izan genuen, musikari garrantzitsu bat, eta horren egin nahi izan zaio, bere lan batzuk edo jaso nahi izan dira, bildu nahi izan dira, eta hori guztira diskoatera eraman izan da. Uste dugu lan garrantzitsua eta politia izan dela, bertan jaso direlako Tomas Garbizuren hain ezagunak ez diren lan batzuk, eta baita ere orain arte interpretatu ez diren lan batzuk ere jasotzen direlako diskoan bertan. Gainera diskoa egiteko garaian ere kontuan izan du da, Lezorekin zerikusi duten, edo Lezokoak diren musikariak parte hartu dutela gehien bat, asko Lezokoak dira, eta beste askore badira musika eskolan edo parte hartzen dutenak, edo Lezoinu bertan parte hartzen dutenak. Euskal Herriko musikariak dira, eta baita ere atzerriko musikariak. Atzerriko musikarien artean Euskal Herrian bizi direnak. Horietako eta adibidez, abeslaria dena, Ukrainiarra dugu, eta momentu honetan Lezon bizi duguna. Eta orduan uste dugu, garrantzitsua dela, Lezoko ondare bat ere jasotzen dugulako, eta gero ondare hori edo, herritarrek edo eskura izango delako diskoan zehar, o disko batean. Orduan nik hori azpimarratu nahiko nuke, eta gero animatu herritarrak, hau martxoaren batean izango da, aurkezpena diskoarena, Gestalan izango dugu, Gestala auditoriumean, eta orduan, gonbidatu Lezoinuko ekitaldi guztietara, eta noski ere, martxoaren batean Tomas Garbizuren diskoaren aurkezpen honetare gonbidatu nahiko nituzke herritarrak. Eta besterik gabe, nik jaitza Xanti Espinen emago dio, eta bere jazalduko du xeago Lezoinuko programa, eta gitar bazen izango den. Oso ondo. Egunon eta eskerrik asko guztiei gaur ona etortzeagatik. Ja Mikelek esan du gauza batzuk, orduan hori ja saltatuko dut. Orain, aurtengo edizioan antolatu genuen 3 asteburuetan eta gero aste bat jarraian. Aste horretan batez ere izango da didaktikoa eta horrela. Eta bai, 3 asteburu horiek oso garrantzitsua eta emanaldi asko egongo dire. Aurtengo edizioa gainera martxoaren 8 emakumeen nazioarteko egunaren inguruan ospatzen denez, protagonismo berezia eman izan diegu emakumei, interpretei, sortzailei eta konpositorei. Musikaren munduan egin duten eta egiten duten ekarpena balioan jarriz. Lehenengo asteburuan otsailaren 27, 28 eta martxoaren batean izango da. Bereziki piano musikaren inguruan antolatuta. Aurten 2 urteurren ere ospatzen ditugu. Alde batetik, Valentin Larrearen eriotzaren 150. urteurrena eta gero Garbizurena 125 urteurrena jaio zenetik. Esateko, Valentin, emanaldi horri buruz, interpretatu duna izango da Itxaso Aristizabalek, eta beak egingo du bere repertorioa obra batzuk. Bereziki, Gezala izango da, eta pianista, Itxaso Aristizabal, pianista
izateaz gain, Larrearen piano errepertorioaren inguruko ikerketa lan garrantzitsua egin du. Gainera, 2 diska grabatu ditu Valentin Larrearen musikarekin. Otsailean, 28an, piano jaialdia ospatuko dugu. Euskal Herriko hainbat txokotatik etorritako 107 piano ikasleren topaketarekin egingo dugu, ez? Elkartruke, ikaskuntza eta musika esperientzia partekatua izango dira, egun horren ardatz nagusia. Martxoaren batean, Tomas Garbizurin eskainitako diskoaren aurkezpena egingo da. Ja, Mikelek azaldu du. Eta gero, hemen, eta programaz kanpo, ez genuelako denboraz sartzeko, izango da, konzertu bat arratsaldean 6 eta partaideak izango da Euskal Herriko gazte musikariak parte hartuko dute. Izango dira 3 bere pianistakin. Bigarren multzoa, martxoaren 13, 14 eta 15 garatuko da. Adin eta publiko ezberdine zuzendutako proposamenekin izango da. Aurrentzako ipuin musikala, gero bereziki dagoen ere bai hemen beste emanaldi bat ipuin modukoa edo narrazio modukoa egina musikarekin, baina zuzenduta helduei. Eta hor, azpimarratuko da emakumeen arteko lankidetza eta balioak azpimarratzen dituztenak. Aparte, kale egitaldiak ere gure musika ondaren berreskuratu eta zabaltzeko kontzertuak izango dira. Hemen ikusiko dugu Zirularru talde bat, Oiartzungoa, ez da normala ikusteko kaletik, eta gero ere bai, Muntza Txistu taldea. Bestea beste, daukagu igandean, Kanbalatxe tango hirukotea izango da plazan, eta, berezia, normalean ez dugu entzuten olako repertorioa. Hala ere, izango da ere letrak eta hori euskeraz eta erderaz. Eta arratsaldean daukagu bikote bat, bada Alemaniakoa eta beste bat Kroaziakoa, akordeoi eta txelo, eta interpretatuko dute obrak dena da emakumeenak. Konpositoreak emakumeak izango dira. Programazioa aurrera jarraituko du ikastetxeko ikasleen zuzendutako kontzertu didaktikoekin. Aurre edukiko dugu kontzertu bai herri eskolako ikaslei zuzenduta, lizeoko ikaslei zuzenduta, gero ere bai egongo dira ekitaldi erekita, eta beste bat dago informatika musikaleko ikaslei zuzenduta. Eta aurrera jarraitzen, hemen ere bai gure koruak egingo dute ipuin bat, baina bereziki etorriko da larun batean beste talde bat jodiotik eta egingo dute musikala bat. Aspaldiz dugu ikusi lezon musikal bat, eta orain aukera daukagu. Jarduera guztien helburu hezkuntza musikala indartzea, parte hartzea, kulturala sustatzea eta musika eskolaren eta herritarren arteko lotura sendotzea da. Lezoinu espazio irekia partekatua eta guztiontzat eskuragarria izatea nahi dugu. Gogorazi nahi dugu jarduera guztietarako sarrera doakoa izango dela, aretoa bete arte. Eta eguraldi txarra eginez gero, kanpoko ekitaldia auditorioan egingo direla. Amaitzeko, gure eskerrik beroena eman nahi dizkiogu udalaren, laguntzaileen eta proiektu hau posible egiten duten pertsona guztiei. Haiei esker iritsi gara 40. edizio honetara. Eskerrik asko guztioi.